ez egituko jau, ala da motxi-motxi asko luzatu garen. Klima aldaketa da, berri izan dago erronka bat, ez? Eta orduan jasangarri den eredu bateko transizioa ikuste dugu ekidin ezin da helburutako bat. Bai maila lokalian eta bai maila globalian. Orduan, irelikza jasangarria sustatuz, gure kontsumo eta mugikortasun eredu aldatzeko premia gaude. Honek eskatzen batetik herritarren konpromisua eta bestetik udalak kudeaketa ardurantzu bat itia. Horretik ingurumenakin harmoni, herri jasangarri, irisgarri eta bizigarri bat eraikitzeko berrogeita hamaika neurri aldatuta ikako prozesun ateratzen bezala. Eta, nahiz eta oinarri guztik izan garrantzizkoak, hemen azpimarratuko dugu apua edo hori apelatako kalinokaka. Azkenean, ja kompromisua dakago apuakin, lera horientan ja ipatu nahi dugu bai. Dimeztuko da, tokiko bizilagunakin pentsatu eta marraztutako herri bat osatzea eta hortan nahi geha. Asko ditzake 2021 hasieratzen hartzia apua eta, edo ja estimatiko duke, honek fase bat erikiko duke alegazioan fase bat, behin erantzun duzko jarraritza bianeko duke, eta gobernarpenakin ja diputazioa eta hori ja behin betiko zonartuko ditzake. Ez da prozesua duzia izan, asmoa da legalioetan horri heldu eta hor bukatzea. Egia da, zertzela nagusia marraztuta daudela, hirigintza jasangarri eta ez espekulatiboan bidetika, luzerroak egizko okupazioa segiztu nahi da, eta eraikita edo zartuta dauden eremu berrerabili edo berreitu nahi dira. Eta, Euskarrek eta aipatu duen bezala, asmoa daka ondoreko hilabetetan, apua osatzea dira, toki ezberdinetan saioak antola saio irik arturatu ditugu, animatzen zaitu dugu tokikoa parte hartzea, aderan artean erabakitzen duz usurbil nahi dut datozen agarra oskut dagoetako. Bestetik, herri plangintza garatuko dugu. Esate baterako, Zumartegiko ibaiotzari begirako proiektua. Espazio publikoi dagokionez, herri zaharra ustutzearekin berreskuratu den espazioan ikastola dugu zelaian, zer egin erabakitzeko parte hartze prozesu bat abiatuko dugu. Jasangarritasuna bermatzeko, urbanizatzeko eta eraikitzeko materialekin eta sistemen inguruko katalogo bat landuko dugu. Bestaldetik, herribidea konpontzeko plangintza osatu eta gauzatuko dugu. Eta jarraitzeko mugikortasuna jasangarria bidetikan bidegorri plana gauzatzen jarraitu nahi dugu. Azkenean, motorra menpeko eredua saiatu alde batean pixka baztertzen, nahiz eta zaila izan, dena dakigu. Erasotasun asko gustatzen zegula, oinezkoa jarri nahi ditugu erdigunean. Eta hortako, martxan dago, negozioan hasi izan obra, Ikaola eta Saizarroteko bide horreia iteko asmoa dago, bila iteko horre izango duke. Gero, Troiatik Kaskomuneko bide horri proiektua gauzatu nahi dugu, diputazioan da eskumena izatez, baina, udar bezala urasmoa daute proiektu hori idaztia eta horrekin ja diputazioak elkarlanean hartzia. Eta hortaz aparte, zubita eta esantuen nahiko manituzte lotu. Aipatuz, iluminaziotik Artzabaletako oinezko eta bizilekantzako bidean obrak hasita daudela, ondala aritzeko ni baino tokak nu, baina ondala pare bat aste hasi zian, eta behintzat horrela josua da. Eta ja bukatzeko behintzat aipatu tramitazio fasian edo obrak hasita edo hastean dauden proiektu gainetik azkar, izango litzake bat Zapategi industria berriak, gurea eta elkar enpresak moian hain zuzen ere, bestetik Gartondoko urbanizazioa hasita dakau, gero Zumarte musika eskola proiektu eta handitzea, Gatu xamarren bali badadean martxa erritu, eta hauten bukatu dutzi foganutek. Matia Kalexaren degiko madineko auzogune berria eta proiektu horri lotuta udalak bizitzen nahi ditu nazionaleko 6 errepideko autobus geltoki berria eta igogailua bertan. Gipuzkoako Pirauako Federazioak ordendin urbizien kanal bat izteko egitasmoa dakar eta bukatzeko esan
Ja, lizitatzea dakagula, Mikel Laboa plazatik Atzabaldeako eremu hortan, irisgarritasuna bermatuko duna eta oinezkoa iretasuna emango dio proiektua. Eta horrekin lizitazioa aurtera esterratzeko da. Klima aldaketari aurre egiteko ezinbesteko izango da transizio energetikoari heltzea. Energia eraginkortasunaren aldeko apustuan sakonduz eta energia berriztagarria bultzatuz. Horretarako energiaren mahai bat osatuko dugu eta plangintza bat osatu. Erraustegia gelditu aldarrekatzearekin bat, Usurbil 00 horrekinen prebentzio eta kudeaketa programan aurreikusten diren egitasmoak aurrera emango ditugu. Bilketa horretu esate bateako. Usurbilko airearen kalitatea neurtzen jarraituko dugu eta kutsadura murrizteko enpresekin lan mahai bat eratzen saiatuko gara.